urriak 28, eguaztena, eguraldi epela, eta bueno, ez dakite askorik gongo dan, hemen dauk lehenengoa. Eta gero dauzena da beste produktu batzuk, hankagorriak. Ikusten duguz, ja 4-5 hartu duguz, beraz, honek badauz. Hemen dago beste bat, piztiren batek edo zea jaten ibilita apurtuet. Bueno, hor bertan dago pizti, ez da? Bueno, bere biarra iten dago. Hemen beste txikitxo bat, hasiera baten emoten izin du beste perretxiko dela, baina edulisa da. Bueno, hemen dago, edartxu bet, aritza Amerikarrean. Baina egiz esan, ez dago askorik. Ez dago askorik, emoten dugu apur bat pasauta dekola garaie, baina nik uste dut, eta igual esperantza edo gogoa gehiago, ondinokarren joko dugula barriro. Hori bai, editrupusak, hankagorriak, pillo dauz. Bueno, lehenik ikusiko dugu zenbat boletuz editrupuz hartu duzan gaur. Bitu zenbat duzen, pillo bat. Honek beti txarra jateko, onak. Ez behar besteak bezainona behar bada, baina onak. Amaitzeko, zera eruliz. Egia esan batzuk nahiko ziku dauz, baina bueno, onino jateko moduen dauz. Bat hartu dugu holan onona. Mazteko nahiko ziku dauz ikusten duzue, baina bueno, tira. Aproitzako dugu, azitarako badabe, eta hau ederra. Bueno, 263. Hoxe, hau zizena dana, horren arte.